gure telebistako sailkapenean, zortzigarren. Jaime Otamendi gehiago ikusteko gogoz. Alderdi eder da hau, egun argitan gaude, eta... Ahi bat, amoztu egin alde gute gure lankidek. Ja, bukatu alda bideoa? Otzia zu epitin bat, bai. Bideo honetan, politxena behintzat, titularra bukaran egon golitzateke. Garbi dago, titularra ez digutela bideoa bai hartu duenak, beste toki batera begiratu du, eta titularri gabe utzi gaitu. Bai, bikote egor segitzen du, eta egia esan, hau hartu duenak egiten dituen komentarioak, ba... Bueno, tira, jaso alditu zuen bideo hauek? Jau, bai, ikusi denoen. Eta zein presio sortu dizu irudio honek, ze... Bale. Egia esan, gira eta bueltaka ibili da, eta toki guztietan zabaldu den irudi bada. Lehenengo eta behin, bai haze manitak eta modan jarri, eta gero 8 apellidos baskozek horren bogan jarri zuten Euskadin ez omen da larrurik jotzen, hori gezurtatu egiten duna. Hauek gutxenez egin dute. Orduan, agian gutxi, baino egin egiten da. Ya sabemos, quienes se las apañan y quienes no.